Maristetan nahuela, hor kurso batzuk egiten ziren hasiera baten, eta gero kurso horiek egin ja, 3 kurso erolakon bat ziren, eta gero aurkitzen zinen bidekurutze baten, ofizio, komerzio, ofizinatara, ero bestea. Eta ni momentu horretan, ez dut uste inok behartuta, inok esan da, ez daki, baina ez daki zetatik, esan nion seminarioa, ni komerzio, tailerreta, seminarioa. Seminariora jonitzen. Zure familia religiosoa zan? Ama eta aita religiosoa ziren edo? Aita ez joan inoiz mesatara. Inoiz. Ama jaiegun guztietan joeten zan lehenengoko mesatara Durangon zegoena. Jesuitetara. Baiu zenetik, Durango guztia zeharkatute ara. Ez daki 5:30 ero 6:00 ero mesazan. Eta nik barneatuta dut, ze orduen jaiegunean amak jazten zuen. Aitari txaketa bat, eta horregaz hobeto jantzita, eta goxa zan esan ikusten, eta orduan joeten zan mesata horregaitin ikuste dut. Ze erropa desente ipez, eta orduen, lehenkoko mesata joen, eta pasatzen zinen. Eta ama eleixa. Aita ez, aita inoiz ez.